Kaixo, zerreko asteagoetan, Euskal Herriko berria lagun dendetan erosketak dituzuen, eta erosketak dituzuen unetan aukeritzen duzuen, zuzetaten parretartzeko olako tiketak. Askeagoetan ikusten dituzuen tiketa duk erizizkigu, berria lagun dendetatik, karretxe jakin godugu, nortik da zuen, sari. Hau xe bera. Marikuruz egaina, legeitioko. Lagizu Marikuruz dakozula 1000 euroko saria. 1000 euroko erosketak egiteko saria, beti ere berria lagun dendetan. Zorionak Marikuruz eta erosketa honak egin.